Bueno, egin izan duana izan da iaz ikasle izan nintzeneko lana gutxi gorabehera holako aurkezpen bat egin eta azaldu dut zergatik laboa ikusten dudan edo iruditzen zaidan niri euskal kulturaren transmisioan edo euskal kenduta kulturaren transmisioa edo dan alakoa zergatik iruditzen zaidan giltzarri bat edo bete-betean asmatu duen artista gutxi horietako bat, ez? Gauza asko elkartzen dira beraren baitan eta bere artelanen baitan eta, nire lanaren giltzarria dira, hiru zutabetan banatu dut bere ekarpena edo nolabait bere lan guztien barruan daudela hiru ezaugarri behin da berriz errepikatzen direnak, berez elkarren artean kontraesankorrak izan daitezkenak, baina beraren musikan holako gorpuztu egiten dira ezin hobeto. Eta hiru zutabe horiek herri kantuen modernizazioa dira, kantu berrien sorrera eta esperimentazioa. Bera, berrogeita hemezortzigarren urte inguruan edo Bartzelonako Nova Cansorekin batera, bera Bartzelonara junzala eta han ezagutu zuen bertan egiten ari zirenak eta sortzen ari zen mugimendu hura hizkuntza berreskuratzeko eta kultura berpizteko garai hartan zegoen egoera politiko eta sozialaren barruan. Eta berak esan zuen, lehenengo diskoa atera zuenen egin zioten elkarrizketa bat, eta esan zuen berak behar genitula bizarra moztu bitartean kantatzen diren horrelako kantuak. Ordura arte geneukan guztia zen abesbatzak, otsoteak eta abarren musika, eta guk behar genuen kantu berria, kantu moderna, eta gaur egun nik pop deitzen ditudan kantuak, ez? Eta berak lortu du inor baino hobeto bere kantuak gizarteak barneratzea eta oraintxe bertan kantu horiek Mikel Laboak egindakoak dira, baina ez dakit. Hamarkada batzuk barru izango dira kantu herrikoiak, ez dute autoretzarik, eta hori da edozein artistak bilatzen duen gauza bat. Bere ekarpen hori, hiru zutabetako ekarpen hori, herri musika, olerki berriekin edo olerkari berrien hitzekin egindako kanta berriak eta esperimentazioa, ez daude, berezita daude, baina elkarren artean gurutzatzen dira, holako amaraun bat sortzen da, eta herri kantuen berreskurapenak gizarte tradizionalera eramaten gaitu, kantu berrien sorrerak modernitatera eta esperimentazioak postmodernitatearekin igual lotuta egon daitezke edo beste bide batzuk bilatzeko, vanguardia eta bar, ez? Eta, hori hiru zutabe horiek erakusten dituzten hainbat ezaugarri daude, alde batetik sonoritatea, trikitixa eta barren, herri kulturako euskal kulturaren barruan dauden, txertatuta dauden instrumentu batzuen erabilera, trikitixa, txalaparta, irrintziak, eta bar, gero gitarra espainola, edo elektrikoa, edo, hirurogeita garren hamarkadako sonoritatea, eta gero esperimentazioan, bateak irekita zituen, sintetizadoreak erabiltzeko, samplerrak, eta improvisazioa, muturrera eramateko inolako problemarik ezun izan. Eta oso babestuta sentitu zen, bera oso bere kabuz hasi zen gauza horiek egiten, gauza esperimentalak, lekeitioak eta bar, jendearen harrera askotan txarra izaten zen, baina bera tematuta zegoen bere ideiarekin eta aurrera egiten zuen. Orduan, John Cage edo Roy Hart bezalako artistak ezagutu zituenean, beraia bazebilen Gernika bezalako kantuak ematen,
Eta orduan berak deskubritu zuen jende gehiago zegoela hori egiten, oso babestuta sentitu zen. Eta gainera, aparte lortu du gazteak identifikatzea bere lanekin, eta hau da, ziklo osoa bete du. Zaharra berreskuratu du, kantu berriak sortu ditu, eta gazteek edo hurrengo belaunaldiek jaso dute bere zera.